Esango duzue noain dela eta zertarako aurten ere, eta ia badira 21 alditan, gogoratzen dena, eta noiz, ekainaren 27an igandea. Eta zertarako gogoratu nahi dugu hau, geu izaten jarraitzeko. Han noainen, ia 500 urtera egitera doaz, bere herri honen buruaren jabeko bataila eman zuten, horren alde egin zuten, eta alde egin zutena gogoratzen ditugu, ari hori etengabe gaur egunera ekartzea, gaur ere hortan ari garelako. Lan fina egiten ari dira sustatzaileagan eta hemen, ekintza diferentetan, eta zuekin partekatzeko asmotan, 2 edo 3 aipatuko ditut hemen. Bada, hainbat lekutan autobusa antolatu dute, bakoitzak bere inguruko jendea eta lagunak sustatzaile izan edo izan, idea honen inguruan animatu eta bultzatzeko, gogoratzeko. Ez ospatu ez noski, baino gogoratzeko geure buruaren jabe izateak gaur daukan gaurkotasuna, ez? Beraz, autobusan etorriko dira, herriko elkarte desberdinetako jendea animatzen ari dira, txistulari taldea, dantzari taldea, kuadrilla, soziedadeko elkarrekin faltzen duten jendea egun honetan bazkaltzera Iruñean, Nafarroa osoko handik eta hemendik, Pirineon iparraldetatik eta Pirineoen hegoaldeta, mendebalde ekialde, danok asko ez bagara ere, ondo gogoratu nahi dugun guztiok hemen, eta elkarren giro honean gogoan eukitzeko eguna mai baten inguruan bukatuz, ia dena bukatzeko ohitura daukagun bezalaxe. Etxekoa gogoratzen ditugun bezala, izan zirenak, gu izatera ekarri gaituztenak, eta hurrengoari ekarpen hau bizirik usteko daukagun erantzukizunarekin. Beraz, animatu, txandak erosteko ekintza diferenteak, txanpon bat handik eta beste hemendik biltzen ari da jendea, eta txandaka, gure agintea eskutik eskura pasatzeko, gure memoria eskutik eskura pasatzeko erantzunkasunari bide emateko aukera daukagu. Heldu zure aukerari ere.